emandako hitza bete dugu. Zubietako errauskailua geldituko gelditu dugu. Lehenik eta behin Gipuzkoako herritarrak soriondu nahi ditugu. Errauzketa plantaren mehatxua dezarretu da. Mehatxu hau amarrote baino gehiago egonda gure lurraldean, baina dagoeneko esan daiteke argi eta garbi zubietako errauzte planta historia dela. Errauste planta gelditzea eta bizika plenean oinerritutako hiri hondakinen inguruko politika berriak ezartzea izan ziren 2011ko foru eta udal autozkundetan Euskal Herria bilduren apostu nagusinetakoa. Gobernu arduretan batzar nagusietan mugimendu sozialen eta txingudi horni eta Landarbaso, Lazarte, Usurbil eta Zubietako bizilagunen demanda argi eta zendoekin bat eginez, gure esku zegoen guztia egin dugu azpiegitura hau eraiki ez dadin. Gipuzkoan herri bakar batek ere bere mugetan barrena nahi ez zuen errauskailua ez egitea izan zen publikoki hartu genuen konpromisoa. Beraz, Euskal Herria Bilduri boska eman zioten amarnaka mila herritarren garaipena ere badela adirazi nahi dugu. Erraustegia ez egiteko ordezkari politikoen konpromisoa izan da, horien guztien naia eta agindu ere bazelako. Noizbait erabili bada ondo erabilitako botoa, figura hori, orain gonetan ulertzen da zein den bere esanaia kanpainan esandakoa bete dugu. Zubietako errauskailua gelditu dugu. Hitza ematea garrantzitsua da, baina hitza betetzea benetan beste eredu bat sustatzen dugula sinisteko ezinbesteko baldintza da. Euskal Herria Bilduk sustatzen duen garapen eredua, eredu soziala eta harreman eredua Gipuzkoan amarkadetan sustatu duenaren oso bestelakoa da. Gestio txarraz daramate bi urte luze hitz egiten. Atzoko sinadurak kontrakoa frogatu du. Haiek eraikitako trampaz beteriko eszenatoki horretan, enpresekin, herritarrekin eta biziklatzeko bete beharrean bueltan akordioak sustatu, eta lortzeko gauza garela, hain zuzen ere. Eta hori guztia, diru publikoaren kudeak eta garbia eta zuhurra eginez. Errausketa planta gelditzearen atzean dauden arrazoi ugariri dagokionez, gaurkoan ez ditugu errepikatuko atzo bertan eta diputazioko ordezkariek oso garbi al aletu zituzten osasun, ingurumen eta prognosi arrazoiak sozialki eta ekonomikoki guztiz ulergarriak direlako. Horrez gain, biziklatzea eta berreabiltzea bultzatu behar ditugu. Zero zabor printzipioa helburu bilketa selektiboaren alde egiten dugu apostu. Eta gaur egun erabiltzen diren sistemen segimendua egingo dugu. Horrela, emaitza honenak ematen dituen eredua aukeratzeko alik eta gipuzkoak helburu giza hartu dituen birziklapen tazak lortu arte. Orain fase berri bat irekitzen da gipuzkoan. Errauste ondorengo garaia alegia. Eta Euskal Herria bilduk ardura handiz jokatzeko kompromisoa berretxi nahi du gaurkoan. Gure pozak ez dio iskin egiten politikoki dugun erantzunkizunari. Eta pres gaude ondakinen estrategia integrala diseinatu eta garatzen elkarladean aritzeko. Izan ere, errauskailuri gabeko ezenatoki berri honetan, denon ekarpena eta denon alegina ezinbestekoak dira soluzio bideak topatzeko. Inguru giroa, osasuna, egoera ekonomikoa, ondakinen errealitatea eta gipuzkorren borondatea abia puntu hartuta. Bide horretan, aurrera begira eta elkarren ondoan lan egiteko, deia egiten diegu gainerako aldardi eta eragilei.